Gehienez ere, 5 urtetako kontratua da, 2029 arte, eta 58 milioi euro ingurukoa izango da. Bere helburu nagusiak dira alde batetik eduki ontzien garbiketa areagotzea, kaleak ere garbiagoak mantentzea, hondakinak biltzeko ordutegiak egokitzea eta herritarrak getxo jasangarri baten inplikatzea. Zerbitzuen birplanteamenduak getxotarren eskaerei eta portarei egokituak izango dira. Herritarren laguntzarekin getxo garbi eta iraunkor bat lortuko dugu. Zerbitzu berri hau getxoko bizilagunen mesederako dago pentsatuta. Herritarrek sumatu behar dute beren eskaerei erantzuten diegula. Alde horretatik, getxoko bizilagunen entzun ondoren, aurreratu dezaket zerbitzu berriak gutxitu egingo dituela zaratak eta usainek eragindako eragozpenak. Eta, aste honetan, bertan hondakinak biltzeko eta garbiketako ordutegia aldatu egin dugu. Horrela, goizetan beranduago hasten gara biltzen eta garbitzen, eta gaueko zerbitzuak murriztu egin ditugu gabean zaratarik ez izateko.